Atzaldeon, atzaldeon tongitorria Donostia. Bukatzen ari da, kanpaina bai, esan dute, eta gaur Rocío eta Maria gurekin ditugu, eta Iruñan Joseba dago. Eta hemen ditugu ere, hainbat, alkate gai, eta beraien indarra, eta beraien kemena, jasotzen ditugu, eta espero dugu gaur hemen jasoko dugun denok indarrak, ba, hoiekin bueltatzea bakutza bere herrira. Egun hauetan, ibiligea, auzo guztietan, txoko guztietan, Donostian, ere kasu, eta esango izuet zer ikusi dugun. Ikusi dugu, aipatu da hemen, baina ikusi dugu benetan ilusioa. Ikusi dugu itxaropena, ikusi dugu indarra, eta kopeta iluna zian hoiek ikusi ditugu bihurtu diala aurpegi irribarretsuak. Jende asko etorri zaigu, inguruetu zaigu, eta esan digu, oraingoan EH Bildu bozkatuko duela. Eta asko eta asko esan digute lehen aldia izango ala EH Bildu bozkatzen duela. Mezua konpartitzen duela. EH Bildurekiko konfiantza osoa dutela. Eta badakitela EH Bilduk arduraz egingo dutela, egingo dituela, egin beharrekuak Donosti hobe bat izateko. Eta animoak eman dizkigue. Eta hau ja, garaipen bada. Eta inork ez digu aukenduko. Gero eta gehiago gehalako proiektu honetan sinisten dugunok. Eta honek konfirmatzen du benetan ondo ari garela. Oso ondo ari garela. La gente ha entendido nuestro mensaje. Y hay mucha gente ilusionada, expectante, esperando al domingo a ver qué pasa. Hemos levantado una ola de ilusión en Donosti, una ola que se ha extendido por todos los barrios, que ha salpicado a toda la gente y que ha empapado todos los recovecos de esta ciudad. Eta iganderako ez dute euririk iragarri, baina prestatu denok txuaskeroak ze busti egingo gera, olatu erraldoi honekin, igandean busti egingo gea bai noski. Atzo Antiguan izan ginean, eta Mikel Kartonek kantu bat kantatu zuen, uste torda bilela, Mikel, eta kantu horretan galdetzen du zein den EH Bilduren sekretua. Eta Mikel, nik esango dizut, zein den EH Bilduren sekretua. Oso simplea da, EH Bildu barrun dagoen jendea, herriaren alde egiten dula gogotsu lana, egiten dula lana buru belarri, eta bakoitza bere onena ematen duela proiektu onen alde. Maite ditugulako gure herriak, noski baietz, eta batez ere maite ditugulako gure herritarrak, maite dugulako Euskal Herria. EH Bildu garelako, Mikel. Ez dago beste sekreturik, EH Bildu gara eta hau da gure sekretua. Hemos paseado toda la ciudad, hemos ido a todos los chocos de Donosti y hemos hablado de los problemas que tiene Donosti, pero también hemos hablado de las soluciones que tiene esta ciudad. Y hemos hablado de muchos temas, pero sobre todo hemos hablado de cómo se encuentra la gente y de cómo atender mejor sus necesidades. Y hemos constatado que hay maneras diferentes de afrontar estos problemas. A la hora de predicar, todos predicamos parecido, escuchar a unos y a otros prácticamente decimos lo mismo. Pero a la hora de hacer, cambian mucho las cosas. Y os voy a poner un ejemplo, la vivienda. Todos decimos que hace falta más vivienda y solucionar el problema de la vivienda en Donosti. Pero a la hora de hacer, hay quien vota no a leyes que permiten que pase al mercado de alquiler la vivienda vacía. Hay gente que vota no a leyes que permiten topar los alquileres. Hay gente que construye el mínimo posible de viviendas protegidas y hay gente que ha dejado campar a sus anchas en esta ciudad a los fondos buitre. Y así es como quieren velar por el derecho a la vivienda de los y las donostiarras. Así no vamos bien. Nik egiteko beste modu batean sinisten dut.
EH Bilduren modua. EH Bilduk egunero erakusten duena. Hemen ditugu alkate asko. Eta horrela egin genuen ere hiri honetan gobernatu genuenean. Modelu honekin. Tresna guztiak erabili etxe bizitzaen arazoari aurre egiteko. Alokairuzko etxe bizitza babestuak maksimoetara eraman. Arazoak zeudenean aurpegia eman herriaren aurrean. Eta herritarrekin lan egin, beti herritarrekin lan egin. Auzolana inbertzala, Katiuska jantzi eta auzolanea. Bulegotan inbertzala, bulegota ekarri herritarrak eta erabaki gunetan jarri. Ez así de sencillo y es así de importante. Hori da gobernatzeko beste modua. Hoi da EH Bilduren modua, hoi da gure modua. Se hemen baloratu beharrekoa da egiten direnak. Ez kanpaina motatako asmo eta promes konposoak. Eta berriro diogu, askotan esaten dugu. EH Bilduk esandakoak betetzen du eta egindakoak esaten ditu. Eta gehituko dut, EH Bilduk aurpegia eman behar duenean herriaren aurrean aurpegia ematen du. Eta hau ezin du eozeinek esan ehungo politikan. Hau bakarrik esan dezake EH Bildu. Hau guk bakarrik egiten dugu. Donostiak izandako deriba urte hauetan ez da ona izan Donostiarentzako eta ez da ona izan Donostiarrentzako. Eta garbi uki behar dugu gauza bat. Arazoa sortu duenak ezin du izan arazo honi soluzioa emango diona. Inolaz ere ez. Eta deriba hori zuzentzeko bermea eskaini dezaken bakarra EH Bildu da. Eta EH Bilduk egingo du. Donostian berriro egingo du. Está acabando la campaña, es verdad, pero yo creo que ha quedado claro, clarísimo, Arnaldo ha quedado clarísimo. Nosotras y nosotros mañana el domingo y el lunes iremos a trabajar y seguiremos trabajando para recuperar Donosti. Y lo haremos como sabemos hacerlo, porque nuestro compromiso es claro. Gobernaremos con la honestidad y con la responsabilidad que nos caracterizan. Gobernaremos con transparencia y desde la cercanía. Gobernaremos con la gente. Y es que lo digo muchas veces, lo tenemos que hacer así porque es que no sabemos hacerlo de otra manera, porque lo llevamos en nuestros genes, porque somos así, porque somos EH Bildu. Este es nuestro estilo y no sabemos hacerlo de otra manera. Pixka presaka ibili behar deula esan digu eta ni ohitu itet. Ni oso pintxo, persona txintxua bai naiz. Ez eta amaitu nahi eskerrak eman gabe. Eta hasi nahi nuke eskerrak ematen Donostiako taldeari. Bai zerrendakideei, baino baita ere zerrendatik kanpo hainbeste lana egin dezuen guztioi. Eskerrak eman nahi izkilot Maialen Iriarteri. Bide lagun izatea, placer bat izan da, eta badakizu Maialen, horrela dala, ederki asko dakizu. Eta eskerra benetan, zuei guztiei, zuen ekarpenak ezinbestekoa dira, egunero egiten dituzuenak arlo ezberdinetan, baino beti herriaren alde. Zue gabe, hau ezinezkoa da, eta hau dena zuentzat ere bada. Igandean, ikusiko ditugu emaitzak. Baina ez euki zalantzarik. Emaitzak historikoak izango dira. Gasteizen, dago, Rociorekin. Bilbon, Mariarekin. 2011an Donostian izan zen moduan. 2015an Iruñean Josebak egin zuen moduan
eta 2019an herri mordo batean berretzi genuen moduan. Eta igandean, sinistu ezazue, igandean berriro egingo dugu. Donostian emaitzak historikoak izango ditugu. Gaua magiko berriak izango dugu. Eta emaitza hauekin, Gipuzkoan Maialenek irabaztea ere bermatuko dugu. Osea que... Bukatzen dut, indarrez, gogotsu, irribarrez, animo, irabazteragoaz, gora Donostia eta gora EH Bildu.